Claro, nire atxitek amistadi itxela egitxe zauen, da etxeko moruen egonaz, sotero bada eturrizagaz. Edari bantzerako eta bile bastante. Pentsakizun bera... Bai. Nik atxitxe ez duten ezetu, baina ni sotero ezetu duten. Da zan bizan bat, bastante hori eskori nune eta beti hori biergine bai. Akordetan az gorro ikusitxe be kalien ezetu monek. Beren txapelar da beze izan zen hoten zan abadeinon, lehen bezek ez da moruen dana zerratut eta da pereigo lehitzen egote zan. Zan persona bat bastante ilustrute, bastante hori. Baserri txarra, baina bai. Gero beren lobiak esazten baten etorri zan karselatik eta etorri zanien, presenta hon bizan kuartelera, ez da hastien ez da izan bider. Gero mesara be, joete zala beti lehenengo mesara, ez da gure ikustie, are jenti, entzuiz jauen zabilako, beste mesa batuk goten ziren, da bera jote zan ez ikustiarren, ez tekien traktorik.